begira, e, elkarbizitzan eta bakean aurrera egiteko uste dut guztiak, guztiok eman behar ditugula urratsak eta urrats horiek lagundu egiten dute Euskal Herrian oraindik ere lantzeke daukagun elkarbizitza hori eraikitzeko. Eta zentzu horretan, datozen adierazpen guztiak uste dut positiboki baldoratu behar direla. garrantzitsua izango litzateke. Nik uste dut eh, joan daen asteko edo duela amabosteguneko Arkaitz Rodríguez eta eneko anduezaren arteko eh, legebiltzarreko eztabaida edo elkarrizketa maila handi batean zentzu horretan joan zela eta eraikitzailea izan zela, ezta? Hemen e, gatazka politiko bat izan dugu eta gatazka politiko horrek ondorio poli e, violento batzuk izan ditu eta zentzu horretan urratsak ematea denoi tokatzen zaigu eta iruditzen zaigu oso eskergarria izango litzatekeela ba, beste alde batzuk ere urratsak egitea. Begira, gaur bertan badakigu Espainiako Polizia Nazional bat kondekoratu egingo dutela torturak egin izanagatik, ezta e, gure e, diputatu Jon Inarrituk egindako galdera bati erantzunez hori horrela jakin izan dugu eta gainera legeak horrela agintzen duela, ezta. Ba legeak agian aldatu egin beharko dira bakean eta elkarbizitzan aurrera egiteko egindako min guztiak ezagutzeko biktima guztiei zorzaien begirunea eta zorzaien errekonozimentua mai gainean jartzeko eta iruditzen zaitu horratsoiek guztiak garrantzitsuak izango liratekeela eraikitzen ari garen edo eraiki nahi dugun bizikidetza eta bakearen bidean. gauza batzuk aztertu ditugu, edo zein kasutan aztertu behar du horrein dikere sakon nago, eta e, bueno, ba, illo batzun inguruan gauza batzuk kontatzeko eta dirazteko moduan nago, baina guk proposamen hau e, sakon aztertuko dugu, zorrotz aztertuko dugu, eta astelenean nahi politikoan eztabaidatu eta erabaki bat hartuko dugu. Hori da. Guri Guri eh, etzaigu irakurketa hori eh, horreladenik denik iruditzen guri iruditzen zaigu sei konpromiso politiko tatik bakarra eh, onartu digutela zuzen ere gutxieneko soldatari buruzkoa eh, an, zerga politikaren inguruan ponentzia bat zabaltzeari uko egiten diote eta beraiek jasotzen dutena da funtsa eh, Covid funtsa aztertu genuenean Euskal Herria bilduk kontra bota zuen proposamen bat. Guri iruditzen zaigu bizi dugun momentuan pentsatu beharko dugula nola finantzatu datozen urteetan aurrez aurre izango ditugun erronkak eta nahita nahi, nahi eskoa dela eztabai da dau. Eta ez dela egia gainera e, zerga politika aurre kontuen ez da kampo aztertu beharreko zerbait denik azpiazuk berak zergaik jaistea zuelako Partidu Popularrarekin 2000 eta Beraz, e, eh, iruditzen zegu e, eh, kontu honen inguruan ez talagerturak eta bat eman. E, eh, etxe bizitzen al, bai, segunetan nola begiratzen duzu nireki dezake, baina guk uste duguna da momentu honetan nireki behar den ez da bai da asko zere zabalagoa izan behar duela eta erantzun behar diola nola erantzungo diegun eta nola finantzatuko ditugun datozen urteetan gainera etorreko zaizkigun erronkak eta transizioak guk behin eta berriro esan dugu ezoiko egoera bat bizi dugula, ezoiko erronkak ditugula aurrez aurre zaurre, bai eh, klimarena, bai eh, demografiko soziala, bai digitala eta horiei aurrez aurre heldu behar diegula neurri eraginkorrekin. Beraz, etzaigu iruditzen e, egindako proposamenak m, erantzun diezaiekenik aurrez aurre ditugun erronka horiei. Edozen kasutan, esan dizudan bezala, e, emandako eta gainean jarretako proposamen guztiak aztertuko ditugu. Bada beste alor bat, etxe bizitzen aloika mugatzearen ingurukoa, E, jaurlaritzak esaten du Madrilen onartuko den legearen esperoan egon behar dugula eta ark planteatzen duena ez harriko dugula batetik iruditzen zaigu lege ura noiz etorriko zain egotea ba, e, luzapenetan ibiltzea dela bestalde batetik iruditzen zaigu lege horrek izan dezaken helmena mugatua dela eta batez ere bideratua egongo dela e, funts putreak edo mugatzera eta iruditzen zaigu gainera ez zergatik jaurlaritzak ez duela zergatik subalterno papera hartu behar guk badauzka gula hemen eskumenak eta ere biliritzak egula eskumenak lege hori egin alizateko. Uko egiten dio beste alde batetik ikerketa eta garapenaren arloan herri akordio bat bultzatzeari inbertsioa barne produktu gordinaren euneko irura igotzeko egia da jaurlaritza e, aurrekontuen araberako igoerak egiten ari dela, baina Europako batasunak eh, gomendatu egiten du euneko eh, iruko e, eh, inbertsi hori eta iruditzen zegoen herri akordio bat planteatzeak, bueno, ba, bide emango liokela gaia, sakon aztertzeari eta bide emango liokela euneko iru horretara iristeko bide bat egiteari. Gauza bera esan dezaizuket kooperatibak e, eh, lanbiden egoteari edo ez egoteari, ezta e, eh, nik uste dut kalitatezko enplegu sortu sortzaile handiak direla eta gaur arte ba, marginaturik egon direla eta konfebaskek zentzu horretan sekulako presiba egin duela eta iruditzen zaigu oso bidezko litzatekeela e, kooperatibek bere tokia edukitzea e, lanbiden ez da eta gure azkeneko proposamena ikusentzunekoen euskal sektorea indartzeari burukoa zen beste herri batzuetan, Katalunian esate baterako pasakulako garrantzia du ikusentzuneko kontseiluak, kultura babesteko erabiltzen da, ezta hemen jaurlaritzak ez ez esaten du, esaten digute aurretik ere ez ezkoa eman ziotela e, gai honi, ezta baina eraberean guk esan genezakegu, ba e, fiskalidade arloan e, ezarritakoari gukik eukere lehenagotik ez etza eman geniola. Iruditzen zaigu zentzu horretan, bueno, guk maian gainean jarritako e, sei akordio politikoetatik urruti geratu dela, baina esaten dizudan bezala edozein kasutan bere eraz, ez, eh, erantzuna aztertzen ari gera eta borondate politiko osoa daukagu konpromiso aztertzeko eta ikusteko guk uste dugu akordio politikoak premiazkoak direla garaio honetan benetan ezinbestekoak direla eta horiek erdiesteko elkarrizketarako preste gongu gera bai orain eta baita beti ere hmm. Y luego está más de mil euros. <laughs> Bai, horrela da, eta gero e, jaurlaritzak gehitzen dio jasangarritasun energetikorako funtsa larogeita mar milioikoa. Guk hori e, erantzi izan bagenu gure aserako e, horretan eunda emezortzi milioi beharrean gure proposamena berreunda sortzi milioikoa zatekeen. Baina begira, e, hoiek alde batera utzita neri iruditzen zaidana da eta nik egiten dudan irakurketa da Euskal Herria esaten zuen bezala aurre aurrekontu hau asko hobetu zitekeela eta e, adibidez em, osakidetzako lehen arretarako hogeita amar milioi gehiago jarri zitezkeela premiazko e, egoeran dagoelako lehen arreta eta pandemia baten ostean em, nazioarteko e, zientzia eragile guztiek esaten dute indartu egin behar dela e, osasun arloa eta osasun lehen arreta osasun arlo horren lehen atea da ezta herritarrak lehen jotzen duten atea da. Beraz, E ikusi daitekeena da e, orain e, jaso dugun proposamen honen baitan e, Jaurlaritzak aurretik ere egin zezakeela ahal egin handiagoa aurrekontu hauetan eta aurrekontu hauek gabezia batzuk baz dituztela. hastartu egingo dugu eta ikusi egingo dugu eta eta oso e, seriotasuna un diarekin aztertuko dugu mai gainean jarri digutena eta egia da une honetan ba guk planteatutakotik e, jaurlaritzak mai gainean jartzen duenera koska bat badagoela baina edo zein kasutan lehen esan dizudan bezala e, guk uste dugu akordio politikoak beharrezkoak direla garai honetan ezoiko momentuetan ezoiko erantzunak eman behar direla e, momentu honetan ezin balin bada lanean jarraituko dugu akordio iko hauek erdiesteko eta elkarrenzketarako beti prest egongo gara. Euskal Herria bildu akordioetarako prez dago eta uste dut e egunero erakusten ari garela. Atzo bertan Madrilen uste dut akordio garrantzitsu bat erdi etzi dugula aurrekontuen hildo e horretan amiantoak kaltetutako funts bat e e onartuz, eta nik uste detori herri honetako hainbat eta hainbat langileren zat, e historikoki eginduten eskaera bati azkenik erantzun baikor bat ematea dala, eta hor egon da Euskal Herria bildu. Nafarroan alerdi sozialistarekin, PSN-rekin, akordioa lortu dugu aurrekontuetarako. kontuetarako. E, araba bizkaia eta gipuzkoan, eh oinarri eta autogobernuko oinarri eta oinarri eta printzipioetan akordioa lortu genuen akordio bat erdi esten edo lantzen edo saiatzen ari gera hezkuntza arloan beraz euskaldarrieltzalearekin partidu sozialistarekin elkarrekin podemosekin udal batutan akordiotan gaude eta eta akordiotan egoteko eta akordioak egiten jarraitzeko borondate osoa daukagu Era berean gauza bat esaten du Euskal Herria bilduk beti, esaten du kasu guztietarako gainera akordiotarako prest egongo garela ordidioien edukiari erreparatuta. Akordioen edukiari erreparatuta, baldin eta akordioiek jendearen mesedetan eta jendearen beharrei gero eta egokiago erantzuteko baldin bada, eta horixei izango da gure helburua. bueno, gauza batzuk onartu ditugu eta beste batzuk bestera batera onartu dira beste aukerarik ez zegoelako, baina hemen adibidez gure etxe zitzalegeak bai ematen dizkigu aukerak e, daukagunetik arago joateko eta guk uste dugu gure erraminta guztiak erabili behar ditugula edo erabili genitzakeela e, eskuartean dauzkagun erronkei erantzuna emateko. Beraz, koordinazioan egiten dugu lana guk Euskal Herria Bildun. Euskal Herria Bildun Euskal Herria bat da eta bakarra, eta koordinazio e, oso harilkatuan lan egiten dugu, baina realitate politikoak ez dira berdinak, eta realitate politiko hori ere egokitzen gatzizkie. bueno, batzuk eta bestek esan genuen leialtasun oso jokatuko genuela eta e, gure asmoa ez dela e, luzapenetan ibiltzea besterik gabe, ezta? Baina nik uste dut e, bueno, egon daitezkela e, hildo batzuk oraindik ere, ba, bai redakzio aldetik eta bai eduki aldetik sakondu eta hobetu daitezkenak eta baldin eta horrela e, erabakitzen baldin badago mai politikoan, ba guk hau jakinera diogu jorlaritzari noski. Ba begira, egia esan behar balin badizut, Europan nahikoa zabaldua dago neurri bat da, baina nik uste dut edozein neurri eta unik pandemiaren asera-aseratik beti esan izan dudan gauza bat da honek oso oso harreman eh, zuzenean egon behar duela komunitate zientifikoak dioenarekin eta evidentzia zientifikoarekin. Eta nik eh, dakidan gauza bakarra da, ba, eh, egiten den planteamentu honetan, lokal batzutan agian eskatuko dela, baina gero agian ba, jende asko mugitzen den beste leku batzutan ez dela horrelako eskakizunik egingo. Eta bat ez ere iruditzen zaidana da, COVID ziurtagiriak ere ez duela guztia bermatzen, hain zuzen ere e, COVID ziurtagiriak erakusten du pertsona bat txertatua dagoen ala ez, baina txertatutako pertsona bat e, gaixotu liteke berriz eta izan daiteke virusa eren barrei atzalea. Beraz, uste dut batez ere komunitate zientifikoarekin aztertu eta neurriaren eragin kortasuna ondo aztertu eta ondo problematizatu ostean hartu beharreko neurria dela. Bueno, e, gauza asko esaten dira honen inguruan, ez da, egia da, momentu batean, e, bueno, ba, txertat, ez txertatzea erabaki dutenekiko e, diskriminatzailea izan daitekela, beste batzuk esan dezakete, bueno, ba, beraien lokaletan edo beraien ere mutan eskatzen den eta beste leku batzutan eskatzen ez den izan daitekeela. E, Nik berriro esaten dut, e, nik errelako neurriak hartzeko garaian uste dut evidentzia zientifikoari begiratu behar zaiola, eraginkortasun zientifikoari begiratu behar zaiola, neurriak ez direla hartu behar hartzeagatik eta harrapalan eta e, begira, jaurlaritzak alde bakarrez erabaki zuen emergentzia sanitarioa bertan bera ustea eta orain ba ari da udeletxeen gain adura jartzen, e, neurriak e, arrapala batean bezala hartzen eta iruditzen zaidan da ordena pizka bagarri behar dela egoera honetan, e, benetan ba Covidak erakutsi digulako, ba, ba ez dagoela batean ba bertan bera geratzeko prest, nolabait esateko, ezta? Oraindik ere eh e, neurriak hartu beharko ditugula oraindik ere e, bide bat daukagula egiteko egia da egoera ez dela berdina, orduan eta jende gehiago txertatua egon badiru dielako bai e, gaixotasuna hartzen dutenen larritasuna txikiagoa dela eta ospitaletako ospitalaratzeak ere gutxitu egiten direla, baina nik gai honen inguruan e, COVID-a eta pandemian geundenetik beti esan izan dudana esango dut berriro ere, e, honi aurre egiteko behar dugu bai ardura individuala, baina ez bakarrik eta e, permanenteki ba, e, jendeari esatea gaizki portatzen dela edo ondo portatzen dela e, gobernuak ezarri dituen neurri batzun arabera etzaite goki iruditzen behar dugu ardura indibiduala behar dugu ardura kolektiboa eta ardura kolektibo horretarako gobernuak ere badauka zeresana eta ardura nazionala uste dut herri bezala ere jokatu behar dugula daukagun erronka honi erantzuteko Beira, nik esan behar dizudan bakarra da, e, Euskal Herria Bilduk manifestazioa egitea erabaki duela eta manifestazioaren dialearekin jarraitzen duela. Iruditzen zaitu Euskal Herria bilduk pandemia hasi zenetik oso neurri zorrotzak hartu dituela eta oso neurri zorrotzak babestu dituela eta beste batzuk neurri zorrotzak babestu zitzaten gure aldekotasuna ere erakutsi dugula. Hain zuzen eri, ere Neroni Juanitzaion lendakariari esatera e, neurri ez oso ba popularrak e, izan ezitzitzekenak babesteko pres negoela eta baknearia asto egiten zaio baina zentzuz horretan neronek prentza horreko bat emanuen azeran eh momentu e, arriskutsua ikusten genuelako jaurlaritzak hartutako neurriaiek babesten. Gabezia asko zituztenak, baina momentuan babestu beharra iruditu zitzaizkunak. Artu ditugu neurri zorrotzak kanpora begira eta hartu ditugu neurri zorrotzak etxera begira. Eta horren lekuko dira, gure hainbat zinegotzik bere kargua utzi behar izan dutela, neurri zorrotz hoiek ez errespetatzeagatik. Datorren larun bateko manifestazioari begira gauza bere egingo dugu. Neurri sozio-sanitario guztiak zain zainduko ditugu, berme guztiak hartuko ditugu, eta manifestazioa berme guztiekin egiteko baldintza guztiak jarriko ditugu, eta horrela eskatzen diogu jendeari, eta horrela eskatuko diogu jendeari ere. Neri harridura pixka bat sortzen zait, atzo bertan bilbon nebilela manifestazio bat ikusi nun, zeren ere ezin ez esan, Baina inorketzuen manifestazioa inguruan ez erresan. Beraz, e alde batera utzita komentarioak eta gainerako guztiak guk manifestazio dieldiari eusten digu eta gure esku dagoen guztia egingo dugu neurri soziosanitario guztiak berme guztiak eta jendea babesteko neurri guztiak indarrean jartzeko Ba, begira, e, iruditzen zaigu e, pandemia garai baten ostean e, jendeak behar duela lehenik eta behin berriro ere komunitateko parte izan, ez da, eta sentitu. E, iruditzen zait, pandemiak asko individualizatu gaituela maila askotan, etxean geratu gera, etxezuloan, etxetik atera gabe, Eta iruditzen zait, herritarrak politikaren erdira eta politikaren erdi horretan protagonista izateera pasatzea oso garrantzitsua dela e, Europan eta baita Espainian ere ikusten ari autoritarismoen aurrean. Herritarrek hartu behar dute politikaren aintzindaritza neurri batean eta sentitu behar dute e, bueno, politika horren parte direla. Ez da? Euskal Herria Bilduk beti esaten du politika egingo dugula e, erakundeetan eta egingo dugula kalean eta egingo dugula kalean e, e, dauden aldarrikapenak kontuan izan da eta egingo dugula herritarrekin batera. Eta gure ustez hori garrantzitsua da. Beste alde batetik gure E, ustez momentu honetan e, ezkerretik eta subiranismotik, feminismotik herri e, justu eta duin baten aldeko urratsak ematea garrantzitsua da eta nik uste dut hori ikuskatzea eta erakustea hemen milaka eta milaka pertsona daudela e, momentu honetan eraldaketa premiazkoak diren momentu honetan e, urrats hori emateko pres daudenak apustu hori egiten dutenak autu hori egiten dutenak garrantzitsua dela mezu asko zabaltzen dituelako ez da bai autoritarismoari bai fasismoari bai e, bide hau ezer aldatu gabe egin nahi dutenei e, uste dut zentzu horretan berrelkartze bat izatetik aparte herritarrak politikaren erdira ekartzea dela eta erakustea ezkerreko soberanismoak baduela indarra herri honetan eta mai gainean jartzen ditugunak aintzat hartzekoak direla. Momentu bueno, momentuz esango duguna ba, orain arte esan duguna, hau Euskal Kartasuna barneko arazo bat dela, espero dugu Euskal Kartasunaren barruan hau konpontzea, eta gainera hartzen duten erabakia bat edo beste izan da ere, beti izango dela Euskal Herria bildu indartzeko, eta Euskal Herria bildu orain dena baino frente zabalagoa egiteko. Horixe da, esan dezakedan guztia. bueno, liskarrak daudenean beti sortzen da kezka, ezta? Nik espero dudana da, zinez espero dudana gainera Eusko Alkartasuneko emakume eta gizonek jakingo dutela eh, lehen herri honek zer behar duen eta lehenengo herria eta gero alderdia jartzen. Eskerrik asko zuei egunon.